Hurbildu Tolosaldera. Gozatu bertako herrien lasaitasunaz, kulturaz eta gastronomiaz. Gaurkoan familikoak Tolosara etorri gara, ea zer aurkitzen dugun guztiok ongi pasatzeko. Txontxongilo museoari buruz hitz egin didate, agian ikustera joan gaitezke. Umei seguro gustatuko zaiela. Egunon, ongi etorri. Zer moduz? Ondo? Bai? Jungo gea museoa ikustea? Bai? Venga ba, guazen. Claro, txontxongiloekin magia egiten dugu. Txontxongiloak egoten dira egurrezkoak, plastikozkoak, eta gero arizkoak, mota askotakoak. Baina ikusiko ditugu denak, baina ikusten ez dute, txontxongiloekin egiten duguna dela magia. Adibidez, begira, hemen ikusi zenbat txontxongilo ditugun. Begira, jarri hemen balkoian, ikusi noraino dauden txontxongiloak. Begira zenbat. Hemen ikusten da, mundu guztiko txontxongiloak egongo balira bezala daude hemen denak, bai? Ze asko daude. Bida zenbat. Apalak eta apalak eta apalak. Eta dakizue zer? Hemen jartzen ditugu guztiak zatikan txontxongiloekin askotan zer egiten dugu, historia kontatzen ditugu. Eta istorioak berdin du Afrikatik etorri, edo Indiatik, edo Amerikatik, edo beste edozein herrialetatik etorri, denek dituzte antzeko pertsonaiak. Itxuraz desberdinak dira denak, baina denak dauzkate heroiak, denak dauzkate printzeak, edo maitagarriak, edo dauzkate deabruak, pertsona gaiztoak, onak, gerlariak, bai, denek dituzte antzeko pertsonaiak. Eta horregatik jarri ditugu hemen, elkartu ditugu denak batera, eta hori erakutsi nahi dugu, ez? Nahiz eta desberdinak izan. Adibidez, beida, hemen zer dago? Zer dau? Untxi bat, ez da? Bai, ikusten dezute zer gauzak dauden, hau zer da? Kutsara bat, egurrezko kutsara bat, eta hau, panderoa, bai? Baina horrelako gauzekin, egin daitezke, untxi baten antza duen zerbait, ez? Daude egurrezkoak, daude beste batzuk telazkoak, hau da egurrezkoa dauka burua, bai? Hau, adibidez, badakizu zer da hau? Artoa, zuek ikusi ez duten noizbait mendian artasoroak nola dauden eta nola ateratzen den artoa?
Artoa beti egoten da estalita azal batzukin, ez da? Azal horiekin daude eginda eskuak eta aurpegia. Naturako elementuak asko erabiltzen dira baita ere. Daude beste batzuk portzelana estilokoak direnak, bai? Bida, zenbat traste zarrekin, eta ikusten beste txontxongi gandola dagoen egina, edo harriekin hartu, marraztu, eta hemen beste panpin bat ere daukagu. Txontxongile guzti hauek, ze falta zaie txontxongile guzti hauei bizitza emateko? Txontxongilolaria beti norbaitek bizitza ematen dio. Eskua erabiliz, ematen die bizitza eta ahotsa jarriz eta emozioa jarriz, halako batean mugimendu bat ematen dio eta iruditzen zaigu benetakoa dela txontxongiloa. Bai? Guazen ikustea gehiago. Orain ikusiko ditugu txontxongilo motak, bai? 4 taldetan banatu ditugu txontxongiloak eta hauek dira itzalezko txontxongiloak. Begira. Itzalezko txontxongiloak beharrezkoa da, nahita nahi ez, tela bat egotea eta atzetik argia egotea tela horren atzean. Eta orduan bere itzala ikusiko genuke telaren gainean, bai? Eta ja hemen daukagu, gela haundia daukaguna. Eta hemen 4 motatan daude, bai? Hau da pixka bat, hemen ditugunak, hauek dira libreak, bezala mugitzeko libreak. Eta hemen ere ditugu toki guztetakoak, hauek afrikarrak dira, afrikar maskarak, bai? Hauek telebistan egon ziren, programa batean, bai? Beida, hemen atzen ditugunak, hauek, dira arizko txontxongiloak, bai? Hemen daude, arizko txontxongiloak, eta ikusten ez dute denak manejatzen dira hola, eta gero, segun zer egin nahi duen, eskuekin mugitzen dituzte, bai? Bai eskuak, bai buruak, alde batea eta bestea. Eta ikusten dezue, ze mota desberdinetakoak dauden, batzuk dauzkate kolore bixi pila bat, Txinatik etortzen dienak, beste batzuk Europatik datozenak, edo Asia erdialdetik. Goazen ikustea orain, arizkoak ikusita gero, goazen ikustea eskuko txontxongiloak. Hauek, eskuko txontxongiloak zer dira, sartzen ditugu eskuan, galtzerdi bat bezala, hola, eta orduan barrutikan mugitzen ditugu, hola, bai? Hauek denak eskua sartu, eta orduan burua sartzen da behatzetan, eta gero eskuak horrela egiten da, bai? Pixka bat hola. Eta hauek ere ditugu toki guztitakoak. Eta gero hemen daude, agaxkakoak, bai? Agaxka da daukatelako makil bat, bai? Hemen ikusten zuten bezala, eta makil honekin ematen diote eskuaren, bai? Mugimendu hori. Eta orduan hemen hauek agaxkakoak normalean ere asiatikoak izaten dira, urrutitik etortzen dira. Bai Txinatik,
hauek dira Indonesiatik etorritakoak, hauek ere Indonesiakoak, bai? Bueno, ikusten dezute, gela hau nahiko berezia da, ikusten da hemen ere hor liburu pila batek daudela hor beraka, ikusten dezute hor nola dijoazten, bai, eta hemen daude pila bat. Eta badakizu ez pasatzen dan, jendeak lehen esan dugu, batzuk egoten dira pentsatzen istorioak, ez da? Egon zian urte asko historiak pentsatzen zituzten, baina ez zituzten idazten. Eta orduan historiak kontatzen zizkien aitek bere seme-alabei, seme-alaboiek beste beraien seme-alabei, eta bar. Baina ez pasa zen, gertatzen zen batzutan, ez zutela jarraitzen seme-alaba horiek, eta orduan historiak galdu egiten ziala betirako. Eta ze importantea da, historio horiek idaztea eta gordetzea. Eta horregatik hemen dauden liburu hauek, egiten dio omenaldi bat, galdu ditugun historia guzti horiei. Bueno, super gustoa ongea, ezta? Bai, oso gustoa ongea. Eta, gure lagun batzu Tolosa etortzeko adio baitare, eta gomendatu imarri du Topik museoa. Bai. Nola imarrakote etortzeko? Edozenek etorri nahi baldin badu, museoa irikita dago berez, astelenetan kenduta, egunero irikita dago. Bai, goizen 10:00 ordu bat, orain udaran gainera 10:00 ordu bat aterditara, eta 3:00 7:00. Eta bisita gidatuak ere eskaintzen ditugu, gidatu teatralizatuak ere baita ere, baina horiek egongo dira segurazki urritik aurrera eskuragarri, tarteka etortzen da aktore bat, eta aktore horren bitartez egiten da ikusi ez duten erakusketori, baina ja teatralizatua. Horietarako izena eman behar da, eta izena emateko telefonoz deitu edo bestela e-mail bat idazti daiteke eta informazio hori web horrian eskuratu daiteke, topiktolosa.com web horrian. Eta gero guk urtean zehar Titerestena deitzen diogun programazio bat daukagu, urritik hasi eta maiatza bitartera, hilabetean behin ikuskizun bat egiten da hemen gure antzokian. Eta ikuskizun horrekin batera, ikuskizunaren aurretik egoten da familian egiteko tailer bat. Ez da aurrek bakarrik parte hartzeko tailerra. Eta gero beste aukera bat izaten da, familiekin hori daukagu, eskaera hori daukagu, baina gero aurrak ere etorri daitezke bere zentroarekin, bere ikastolakin edo ikastetxeakin. Eta gero urtean zehar ere badaude halako beste ekitaldi berezi batzuk, museoen nazioarteko eguna dela, edo Txontxongilo nazioarteko eguna dela, edo Gabonetan baita ere, Aste Santutan, ekintza berezi batzuk ere antolatzen dira, aurrak eta familiak etor daitezen, eta pixka da Txontxongiloen magia honekin gozatu dezaten. Haze parke pila, umentzat ezin hobea, baina agian beste tokiren bat ezagutzera joan barko genuke?
Barrua. Ongi etorri txokolatean museora. Eta, txokolateen museo honek daudez, lau ataletan dago banatuta, eta jende gehien harritzen dion atala izango litzateke lehenengoa. Zergatik ez du erlazionatzen txokolate mundua argizari munduarekin, ezta? Orduan, zer gertatzen zen, erlearen panala bertan sartzen zuten, prentsadora horretan, eta prentsatuz lortzen zuten banatzea eztia, kandela erabiltzen den argizariataz, ezta? Orduan, argizaria barrun gelditzen zen, eta eztia zuloetatik ateatzen zen, eta zen behaien soberakina eztia. Zergatik behaiek erabiltzen zutena zen argizaria. Orduan, aurkitu ziren momentu batean, non ezti asko sobratzen zitzaien, eta behaiek izan ziren ezti hori edo almendrakin edo orduan zeukaten osagaiekin nahasten, ezta? Eta hortik dator turronde girlatx hori. Hori da gure lehenengo turroietariko bat, eta hortik dator. Eta ja 1525 urte inguruan kakaoa Europara iriste danean, behaiek dira argizari izatetik konfitero izatera pasatzen dianean, txokolatea edo kakaoa behaien elaborazioetan sartzen dutena, eta horrexegatik txokolate ofizioi edo txokolatero ofizioi dator berez argizari ofizio horretatik. Hau da bigarren atala. Bigarren atalean metateak ditugu. Metateak datoz Latinoameriketatik, eta txokolatea egiteko erabiltzeaz gain, hasiera batean erabiltzen zuten arzilla egiteko, beraien etxeak eta egiteko, baita artoak txikitzeko, beraien tortilla horiek egiteko, eta baita txokolatea egiteko. Honako hauek errotak dira, eta honako bi hauek erabiltzen zituzten kakaoaleak txikitzeko. Orduan, metatean ari zen pertsona hori, iteziona zen lanak kendu eta etzen zerotik hasten lanean. Hau da, honako hau izango litzateke kakaoen fruitua. Orduan, kakaoa dator arbol batetik, hauek diran fruituak, eta ateratzen da munduaren Ekuadore aldean. Hau da, Afrika zentralean, Amerika hegoaldean eta Indonesia aldean. Eta bertan egin behar dena da, honako hau iriki, bertan 20-30 bat kakao ale aurkitzen dira, eta bertan fermentatu egiten dira, hori da. Orduan, hauek izango litzateke kakao ale horiek, eta behin herrialde horietan fermentatu ondoren, egiten dena da lurrean zabaldu, lehortu eta zakuetan sartu Europara ekartzeko. Orduan, hemen ezkerretan daukegun makina mordo hauek, hau da Tolosan egon zen obradore txiki bat, txokolatea egiteko obradore txiki bat. Orduan, behin kakao hori txigortuta gero, lehenengo pauso egin behartzena zen deskaskariatu. Hori lortuko genuke honako makina honekin. Honek egiten duna da, kakao ale horrek dauke kaskaria moduko bat, eta horrek egiten duna txikitu eta azal hori kendu. Eta makina honek beroaren bidez eta bi harri hauen indarren bidez lortuko genuke pasta de kakao hori lortzea. Orduan, pasta de kakaoa ona eroriko litzateke, eta hemen azukrearekin nahastuko genuke. Azukrea eta kanela aromarekin, kasu askotan. Behin pasta de kakao hori azukrearekin nahastu ondoren, errefinadoratik pasako genuke. Errefinadorak esan dugun bezala azukre hori txikitu egiten du, eta hori izango litzateke txokolatearen masa. Txokolate masa hori hartu eta tabletetan sartuko genuke. Eta, oain egoelen badezue pasako gea kata egitera, nahi aldezue probatu txokolatea? Bai, probatuko dugu txokolatea? Bazen. Xeri. Oain hasiko gea katakin, jagok, ezta?
Orduan, hasiko gea lehenengotik. Aurren ezkerretan daukezuena, goran ezkerretan daukezuena, hori da kakaoan hazia. Orduan, ingo deuna da, hartu eskuakin, hautsi eta kendu dauken azala. Hori da, lehenengoa, goran ezkerretan dagoena, hartu, kendu azala eta dastatuko dugu barrukoa. Urrengoa pasako gea, urrengoa da pasta de kakao. Da, hazi bera, baino txikituta. Orduan, hori dauke ja txokolate tekstura. Oraindik ez dauke azukrea, hori izango litzateke ehuneko txokolate tableta bat. Ehuneko, bigarrena, eskubitan dagoena. Beran dagoena ez, eskubitan dagoena. Hori da. Hori da kakao pasta. Bai, ez da. Hau da, ehuneko, dagoen fuertena esango genukena. Azukregirik gabe. Ondorengoa da manteka de kakao. Manteka de kakao da, pasta de kakao hori prentxatu ondoren, separatuko genuke dana koipea lehorrataz. Orduan, lehorra izango litzateke kakao hautsa eta likidoa edo koipe hori da manteka de kakao. Oio beto, ez da? Bai. Urrengoa igualde bai gustatuko zaizu. Urrengoa da txokolate a la piedra, esate duguna. Hau da, txokolate hau dago errefinatu gabe. Orduan, azukre koskor horiek notatuko dituzue txokolatea jateako garaian. Orduan da, ondarska moduko bat, eta hori gustatuko zaio pixkat, Hori da, azukrea notatzen duzu, hori dago ona. Urrengoa da txokolate beltza, normala, 170 daukena. Orduan, bestela ez jateko, 170ak esan nahi du hazi horretik edo kakaoan ale horretik datorrela 170. Eta beste guztia da azukrea, kasu honetan. 130 da azukrea, beste guztia da kakao ale hori. Urrengoa da, ja, txokolate esnea, 142. Esan nahi du 142 datorrela kakaotik, eta bestea da azukrea eta esnea hutsa. Hori da, txokolate esnea. Una al lado. Dena barrua. Nada. Denak zutzako dia, Oepa, hori bai. Bai. Urrengoa da txokolate txuria. Txokolate txuria da hori da. 3. aprobatu dezuen hori, manteka de kakao hori, azukrea eta esnea hutsakin. 3 osagai horiek ditu. Orduan ja, hau zapore ezberdina da 3. nahi, Txokolate esnea, baino cappuccino aromakin. Orduan dauke kafe aroma pixkatxo bat, eta orduan txokolate esnea jaterako garaian dauke zapore hori pixkat kafeai gogorazte diguna. Gustatu zaizu? Zuri gustatu zaizu? Hori bai, ez da? Eta, bai, ona. Eta azkenekoa da txokolate rubia. Txokolate rubi, esango genuke, ja dala 4. txokolate baridadea, oain arte existitzen txokolate txuria, esnea eta beltza. Eta asmatu duela 3 urte, 4 urte, 2018 txokolate berria. Eta txokolate rubi honek da, ateatze da kakao mazorka gorriska batzutik, eta hortikan dator txokolate hau. Orduan da, koloranterik gabe eta aromarik gabe. Ateatzen da txokolatea kolore horrekin, berezia. Eta, notak dia, nota azidogok, ez da mikatza, dia nota incluso fresa zaporea gogorazten digutena. Eta da, txokolate berezi bat. Iztau? Bai, oso guztua Gustatu altzaizue? Bai? Txokolateko naltzaderen, bai?
Oso ondo, oso ondo. Eta gure lagun batzuk Tolosa etorri behar dira baita hola bisitan lagun batzukien, eta ze gomendatuko zenien? Bueno, museoa ikusteko daude bi aukera. Libre, orduan dauzkegu kodigo QRL batzuk, orduan mobilakin beraiek ikusta daukate, eta bestela bisita gidatua, gaur egin egun bezala. Orduan bi aukera hori daude, eta itaia dago astelehenetik ostiralera bai goiz eta bai atxalez, eta asteburutan goizez bakarrik. Orduan, gidatua danean, eguardiko 12 izaten behar du, eta erreserba bidez. Eta libre denean, hona etortzea, gerturatzea, eta zu sartzea barrura, eta zure esku dago. Eta bestalde baita egiten ditugu tailerrak, txokolate tailerrak, umerekin ibiltzeko, eta hori bai, erreserba bidez egin beharko litzateke. Oso ondo, komentatuko dio, ezta? Bai. Oso ondo, eskerrik asko. Vale. Bueno, gero arte. Vale, agur, eskerrik asko. Hurbildu Tolosaldera. Gozatu bertako herrien lasaitasunaz, kulturaz eta gastronomiaz.